Gure inguruko jendeari galdera desberdinak egin dizkiogu gure errealitatea zein den jakiteko. Ez ematen bihurrik. Bai, adibidez kaletik bakarrik noien inkabaz edo holakoren bat. Nik ez dauken bihurrik, neskak bihur gehitxan dutxu ezekin. Kaletik jude. Ez, niri betean zuztea zetixu. Ni futbolin dabil, da bihurre moteste mutiek guri barre itxi galtzen gulako edo lako zezen. Ni mutila izen dago, errekreotan da zerixo hartuzki jolasetan. Baina beste kasu batzu ikusitxe neski inoz igur lagatu tio, baina raro ala pentzen da. Bai, adibidez dena, Andrak etxigabetzen gatzatzen etxi. Da baina adibidez eskubidek ez botetako. Ez mutien askoz be fiziko eta kompetitibo ber. Ez, imaginau futbolin mutiek Nico Williamsek eta asko irabazten dabe, da konparaute Alexia Putellas da horrekin gitxiak komentan da. Nik inoz ikusio nire lan mutil batzuk esan dela, nesken ligan noten bazin arrasa gengo dela. Baina niri hori etxate iruditzen ondo, mutilek ez dauke nesken fiziko hartinet, da orduan diferentitzen da futbola. Bai, zapango. Gauza batzutan, segun zen mendeaz konparaten duen gauza batzuk abantzara, baina askora etxiko. Gaur egun feminismoa eta matxismoa gure eguneroko bizitzaren parte dira oraindik ere. Gizartean aurrepauso handiak eman diren arren, berdintasuna ez da oraindik guztiz lortu. Emakumeek oraindik oztopo ugari aurkitzen dituzte lan munduan, etxean eta kalean, eta matxismoaren formak ez dira beti erraz ikusten. Batzuetan, keinu txiki, iritzi edo jarrera normalizatuetan agertzen dira. Feminismoak aukera ematen digu gizarte justuago bat eraikitzeko, non pertsona guztiek generoa edozein dela ere eskubide eta aukera berdinak izango dituzten. Horretarako hezkuntzan, komunikabideetan eta eguneroko elkarrizketetan lan egin behar dugu kontzientzia eta errespetua sustatu. Bide luzea dugu egiteko, baina bakoitzak bere ekarpenak eginez gure realitatea alda dezakegu. Pausoz, pauso, hobetuz.